Zutik emakumeak. Ez, ez gara konformatuko. Hori aukera bat izan beharko luke. Nahi duenak egin dezala horrela lana, baina nik uste eskubidea daukagula eta horren alde borrokatu behar dugu. Argi dago, 1200 euroko soldata gutxieneko hilabetean beharko genukela eta nolabait bizi ahal izateko. Eta 35 orduko lanaldia eta horrekin ja, bueno, ba, lan banaketa, 35 orduko lanaldia izango litzateke guretzako eros, bueno, ba, beharko genuna, ez? Eta nahi duenak jornada txiki batean lan egitea bere aukera da, baina ez da dadila izan behartuta.